Nio ximengo dela bizen inezan, ohore handi bat dala finalen, finala xistrano ba markinen jokatzie, eta ba, gazte honenak bertan jokatzen egoti, ba, bueno, esperantzi duke hori, ja, frontoie betre duna, ba, urtari gine xistrano arkezpen egin, egon zen gomba frontoie gora arte bereta, ba, politxe zen gonitzak egatza da zapatun, hori beteko bai. Eta xistera proiektuan barru, ba, izan behar behar batu behar bai, ba, udalan partetik balako kimenak eta beti bultzatu dut jure, ba, ezken kirola bultzatzea den pues, alde zuzela. Partetik edo makina semein dira bintzat, ba, izango zen, datorren zapatuko ekitaldi horretan, ba, bain dagoen dotze gule egin, omen alditxo bat, Miguel Ángel Bilbori. Da, Miguel Ángel Bilbori nora da, ba, bueno, Miguel Ángel Bilbori da makina bat, ba, zesta punta beretzako izan dena, ba, oso elementu garrantzitsu bat gure herrixari dagokionez. Ondare importante badalako markina xemindarrozat zesta punta, eta beraz, hori garrantzi hori kontutan hartute, ba, bera azken urte luzeetan ibili da, ba, zesta puntaren ondare hori gordetzen, ez? Gorde, bai argazki, bai kartel, bai, bueno, ba, pizkatxo bat zesta puntarekin urtuta dagoen gauza guztiek, ez? Bere sasoian liburu bat behin eban, eta, bueno, oso hain dagil, ba, gurekin zesta puntaren lagunak lantaldea martxan jarri dugu markinen, eta, bueno, oso horretan, ba, ondare hori gordetzeko eta gurtzatzeko asmoarekin, ez? Orduan, ba, bueno, nahi gendun be bai, zabatuen kontutan hartute xisterako finala markinan egin badirela, ba, berari omenaldi txikitxo bat egitea eta rekonozimentu hori berari egitea, ez? Bueno, esan behar da, xisterak urte osoan daula lanian, hemen izan zen jatorrezko hasiera, lehenengo betzat harri ipintzia proiektuaren barruan, eta urte osoan haitzu da lanian, eta lan horren barruan, bueno, helburuak, betiko helburuak dira, xisterako helburuak, da, zesta eskola bultzatu, afizio bat txertatu, gure ikastolatan, eta neske munduare horrak hau guzu ezan desu guzera izan behar horren, nagian, gure bilarri, neska munduak hori sustartzeko. Eta azkenian, pixkate, kanpoa bende ikusten dena da, zirkuitoa, ez da? Eta zirkuito horren finalak, hemen dira, markinen. Baitxera aipatu Miguel Ángel Bilbao Miazako omenaldia, sisteratik ere, beharrezko ikusten dugula olako jendeai bultzatzen, nahiz eta pilotalekuan parte izan ez, edo zestaz jolastu ez, baina beste arlo baten, zesta zabaltzearen, eta hori ere eskertzeko da, ez? Olako jende ere bihar da bultzatzeko zesta mundua. Ez da bakarrik kirola itxia bakarrik handen eta kultura mailan, zabaldu, munduan zian. Eta, bueno, hortako ere, ba, bueno, xistera lagundu nahi du, ekintza honekin, ni uste merezi duen omenaldi horretan. Ba, baina bai bereiztuko nuke, ez dira finalea altzen diren pilotari soilak merezi dutenak, agian txapelonek, ni uste, zirkuito osoen parte hartu dutenak, hor diala baitxare, pixkat, euron alde, euron homenaje bat eure ire, porque azkenean danak hartu dute parte, elkarrekin buruka, baina elkarrekin lanean, sistera bultzatzen. Orduan, bueno, txapela batzuk erango dute, baina uste merezi dutela, bakoitzak, pilotari bakoitzak merezi dutela hor, txapela eta bere oro imena. Eta, bueno, pixkat bukatzearen, udaletxe izkarrak lehen izan dut, izkarrak eben behar dugu, zeren Martina badakigu zei izan den pilota munduan, zesta munduan, eta nik uste dagoela demostratzen badirala. Badirala, zeren hasiera baten izan diegurekin, horre Karmenetan berrez ere bilertxan ere xisterak india, eta oan bukaeran ere, urte bukaeran, ez proiektu bukaeran, urte bukaeran ere berrez ere, prest euren babesa emateko, euren lana, porque azken finean olako finala kantoratzeko ere lana handia da, eta udala egiten du lana, kluba egiten du lana handia, eta, bueno, eskerrak eta. Eskerrak eta sortu duen, bueno, ba, egoera positiboa, ez, jendean aurrean, eta aurreneko urtea da, zistera proiektua dena, akatsak izango dira, dudik gabe, hori ez zuzentzeko garaia oain da, dena analizatu ondo behar duen bezala, eta, bueno, ba, akatsa zuzendu, eta datorren bihar guztai begira,
ba, oaindik gauzak gotu egiteko, ez da? Ez da, kasualidadea, Markina, ba, zestapunta munduan, unibertsitate bezala kokatzen dena, ez da? Eta frontoiak, pilotalekoak, horren izena du baita ere. Eta referentek, hamarkak eta hamarkadak eta hamarkada izan dira, horre zestapunta munduan, ba, figura hundia izan dira, Markinarrak. Eta betik handik, hamarkada urte askotan, ba, referente hori hori izan da, eta Markinako herria eta pilotalekoa, ez da? Hori horrela izan da, ba, nire iruditzait, lekuik egokiena ba, finala jolasteko Markina zela, eta esan barra dago ba, oso jarrera ona dela Markina herria osoaren aldetikan, bai udaletxe eta bai klub aldetikan, eskertzekoa da, benetan. Eta gero, ba, esan behar dugu baita ere, ba, bueno, proiektu honek piztu duen, ba, ez dakit, positibo zea hori, erro hori, ba, badaba pixkat, ba, bere garaian kontutan hartu behar dugu, ez zestapunta zein izan zen Euskaldun entzako, zein izan da, mundu guztian zehar, ba, gure pixkat oinarriak eta gure jatorria eta mundu datu zen, da, jendeei ezagutzera bateko, norberan ezagutzera bateko, eta hori dena kontutan hartuta, ba, uste dugu eskortzua merezi dula, zestapunta berriro ez esango rengo mailetara, oso zaila delako, baina gutxieneko baitzat asko zolote gotera, eta horretan jarraitu dugu, Euskaldun Federazioetik aldeginak egingo ditugu, oraintxe arte bezala xe, eta bueno, eskarak ematea guztioi eta larun bateko jaialdi hori ba ondo atea deila eta berdenok gustura ateratzen eta dena ondo jaten den. Besterik gabe.